Satorren gerra. Zer horrek ikus dezakezu, inspektore jauna. Etxaldean behar diren gauza arriskutsu guztiak, hau da, lehergaiak, ongarriak, intsektizidak eta antzekoak, horko txabola horretan giltzatuta daude. Nik bakarrik daukat giltza eta neronekin eramaten dut beti. Ara, baina, nora iritsi naiz? Oh, hau marrazki ederra. Erdiarokoa esaten dutenetakoa. Abanguardiako pintura galeria batera iritsi naiz antza deniz. Oh, zer da hau? Pop artea, ala suhiltzaileen artea. Eta neuk esaten dizut, inspektore jauna, inoiz inor ausartzen badan niri desobeditzen, zaude ziur urrutitik entzungo dutela. Ei, baldakizu ez eren azpian dagoen satorzuluaren eskerreko egal berria. Tori! Ez, nire autoa ez. Behingoagatik ez da behintzat nirekin sartu. Satorroiek ez dute errespetatzen ez ondasunik ez legerik. Gure etxetan nahi dutenean eta nahi duten lekuan sartzen dira. Sekula, terik jo gabe. Beti ilunpean bizi direnez nien naiz bat ere fio. Begira ustari, dena ondatu dute. Zergatik ez dira etortzen zuek eta ni bezala bizitzera lurrazalean eguzki argitan. Erabaki hartu aurretik ondo aztertu behar ditugu ongaitzak. Ez dugu urduri jarri behar eta erabaki harinkeria sartu. Egun ondenoi, nik esaten dizut lurpean igerilekua egitea ez dela egokia. Jakuziarekin! Bai, eta sauna finlandiarrarekin. Xator maitea, Cesarina maitea, jakinarazten dizuet hemen bildugarenok erabaki dugula. Hau batez gainera, zuek hemen kanpoan hartzea bertan bizi zaitezten hemendik aurrera. Zer ondo deritzozue? Ez da pentsatu ere. Entzun, Sator txoropitua, 5 minutu dauzkazu trasteak bildu, maletak egin eta lurpeak betiko usteko. Ez da inola ere. Gerra nahi baduzu izango duzu. Ezagutzen duzu soldadu algeriarren leloa? Hemen nago, hemen garatuko naiz. Ikusiko dugu hori. Masaderan sartuko zaitut harrapatzen bazaitut. Moises, ezaztu ikusleak begira dauzkazula. Eta? Ezin alditugu satorrei kanpoan bizitzea komeni zaiela adierazteko beste modu batzuk erabili. Zera, ekologikoagoak alegia. Nire batea 100% ekologikoa da, egurtxez egindakoa. Argiuz dizagun gauzak jaunak. Helburua ez da Satorrei kalte egitea, jakina lurpea betiko debekatzea baizik. Beraz, aterekin behar ditugu euren zuluetatik eta batez ere itzultzea galarazi. Ongi, badakizu ez egin behar duzuen, az gaitezen rigoleo planarekin. Opera gogokoena! Xator! Rigoletoren emanaldia dago gaur arratxean! Listo, harrapatu ditugu. Alfredo, ekarri kaxa. Ondo mardula da satorra, bapoa. Begira, urdina da. Gliserina, geratu diskoa, 8 putza da. Nik ez dauka zuri emateko aholkurik, baina zergatik ez dituzue satorzuluak zarratzen. Entzuten aldiozue honi. Nola 8 putz? Irrika bizian nengoen gaur arratxerako! Ez kezkatu maitea. Grabazio paregabea daukagu eta etxean entzungo dugu lasai. Teknikaren miraritxo honi esker euren galeriak zarratu ahalko ditugu. Poliuretanoa parra da. Zede montre da politatanoa. Poliuretanoa. Nahikoa da saturren gordelekuan tutua sartzea eta agatxoari sakatzea. Eta gero? Gero, gas kondentsatua apar bihurtuko da eta satorzuloetan barrena joango da. Aparra gogortu eta galeriak bete eta zarratu egingo dira. Hori da dena. Az gaitezen! Ederki, informazioak garaipena dakar. Begira, hause da azkena zulatu ditudan galerien ibilbidea. Haze ez usteko hartu behar duten! Era, lan bikain egin dugu, Alfredo. Nora joango ote dira satorrak orain? Xaturrek esan du, hemen nago, hemen geratuko naiz, ez? Ba, bere zuloan geratutan nahikoa du. Ui,
Nire etxea. Kontu ez dakite zote dugun hobe Satorrei dauden lekuan ustea. Sator jauna, amore ematen dugu, negoziatzeko prest gaude. Itzegintzazuko gaikarri horrekin ea arrastoan sartzen duzun. Zergatik nik? Zuri otu zaizu Sator zuruak zarratzea, ez? Gainera lagunak zarete zu eta basati hori. Kontuz gero, zer diozun? Ongi da, Satur, buka dezagun behin betiko kontu honekin. Utzitzazue bakean eta bakean utziko zaituztete. Geldi, nor zara? Geldi, bestela? Bestela zer, torpedoa jaurtiko didazu, entzun ondo, eltxaburua. Esan berriro hori! Lega behatera zait! Nirea ere ala izan da! Tiro bikaina, Satur. Artezaket? Bai, denontzat aina dago. Tira ba, ondo bukatutakoa ondo dago. Bolada batean behintzat ez dut kezkatu beharrik izango Sator nazkante, Ara, zer egiten duzuzuk hemen? Lepoa jokatuko nuen, bilar gela ekialdera xeago zegoela. Tira, Gabon, gela hori apartona bolatokia ipintzeko. Satur, zango zoera! Gaizkinago, txarto! Ez ira itxita egon! Gaixo nago, lagundu! Pitxu barren eskaltzen dizut, lagundu, gaizkinago! Utz nazazu bakean, neu ere alaxe nago. Zoaz etxera emakumea! Utz nazazu bakean neure oinazearekin! Nahi duzun bezala, Gabon! Baina, Xizari! Aztu alduzu ezkontzako kontratua! Ezkontzako zer? Ah, hemen dago! Senare mazteok bat egiten duzue onerako eta gaitzerako entzun duzu? Gaitzerako! Bai, entzun dut, naiz gorra! Klaustrofobia dauka ulertzen duzu? Kanpoan bizi behar du! Eta nik ere bai! Kuitaduak alakoak! Satur gizakoa! Tira, lasai pasako zaio! Geldi, gringo, ez begiratu eta jaso eskuak. Eta orain hasi dantzan doilorra. Dantzatu! Zer, niri burlaka ari zaitalua. Otso putz, nik emango dizut zuri dantzan egiteko gogoa. Satur, izildu telebista! Ez, nire altzariak! Zer egin behar dugu orain? Lasai, neuk lagunduko dizuet. Aurrera, sartu. Nire gonbidatuak izango zarete zure senarra suspertu arte. Oso atsegina zara, Marta. Tira ez da ezer. Elkarri lagun egingo diogu. Lagunei deituko diet eta kartetan jokatzera gonbidatuko ditut. Kaixo, Alicia? Aizu, oraindik ez diguzu zure senarra aurkeztu. Berehala aurkeztuko dizuet ala nahi baduzue. Satur! Sukaldean dagoela uste dut. Garagardorik ere ez dago txabola honetan. Sator jauna? Hemen zaude? Ez dut zure senarrik ikusi, baina honago hau, ekarri dizuet. Bermuda, zel gustatzen zai. Bai, poste naiz. Satur! Sator jauna aurkezten dizuet. Deitu Satur! Satur lagunentzat! Satur! Nortzuk! Lasai, ez da ezer garbituko dizut! Zertan ari zara? Zuere igurtzea nahi! Baloa lotxagabea lakoa lizuna! Agur, Marta! Nahi gabe, zoritxarra izan da, neska! Etorre berriro ere gu ikustera, agur! Badakit ez dela atsegina, baina saia zaitez ulertzen. Gizajoa gaixo dago. Ez da konpokerra baino oberik. Sasoian altzaude pitxu. Aizu, Satur, berriro horrela. Bai, arrazoia daukazu. Trauskila falta zaigu lumatzeko. Bere alanator. Eskerrak alde ginduen. Hemen dakarkit. Aski!
Ikusi zintudan unen... Harrigarria da bi hauena, istiluetan jada. Trampak egiten hasi ere ezkara egin eta... Ixo! Maite zaitut, Pamela. Nik ere baizu, Gordon. Seri hau txatxukeria hutsa da. Isiltzeko! Oh, Gordon, ez daukatzu maitatzeko eskubiderik. Musu emango dio orain. Eta neskak jakina zaplatekoa emango dio. Aizu, aspertuta bazaude deitu zure lagunen bati eta kontaiozu zure bizitza! Ados, Zeko eskatzen dizut, Pamela. utzi egingo du. Agur, Pamela. Oi? Eta ez berriro saiatu nik. Ei, aspaldian ez dugu elkar ikusi. Jakina, oraintxe bertan nahi baduzue. Sator malapartatua. Urrena ikusten dudanean... Zertzabiltza hemen? Niri aritzara? Hemen da, jaia? Zuei Zer dau, nondik atera dira inbeste Sator? Hau deitxo da niretzat! Kaixo lagunak, ongi etorri. Satur! Ikusten aldituzu, bulegoko lagun guztiak konbidatu ditu! Bere fotokopiak zirela pentsatu dut aurrena. Xisari, zatoz. Zatoz, geure etxera goaz. Geure etxera? Euren etxera? Baina Satur esan zenuen ezin zenuela lurpean bizi. Goazen esan dizut, nire satorzuloa zapuztu, munduko honena data. Nire aitonak esan oizuen egin zeure zuloa eta zorion biziko zara. Eta zuzen zegoen, ark bai bazekien. Entzuten aldio zue honi, zertara etorri zara orduan nirera? Ba, zuri konpainia egitera. Lagunak ara, ez da? Ah, bai? Oi, lagun! Ez aldegin, nik emango dizut zuri konpainia! Eman epelak! Bai, oso gustura gainera. Niaer. Laguno! Egin zuloa eta bizi zoriontsu. Bai, hala esaten omen zuen bere aitonak.